Boti, zatozona. Bueno, orain, hemen egon behar dugu, isili, seinalea entzun arte, bai? Zer seinale? Konturatzen zara, goizeko bosteran oetik atera. Kotxean honek herri, ez diazula inongo azalpenik eman? Konturatzen naiz bai, baina Josemak hala agindu dit, misio isila deitu dio. Misio isila... Seinalea. Guazen gora. Horra gora? Horra gora. Pintxopote, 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 nan, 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 glo, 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 glo. Pintxopote, Pintxopote. pintxopote, Pintxopote. nan, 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 glo, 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 glo. Bla, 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 ja, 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 ja. Ju, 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 ra, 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 ra. La, la, la. Nora zoaz, eskailerak daude. Eskailera mekanikon bat edo hemen, Bagoitzekin, usatu behar dituzu bestela. gastronomia utzi eta iztari bilakatu zara? Aizea. Gastronomo bezala torri naiz. Ehiztarien lana zuzenean, ezagutzeko. Ehizaki eta ontxoekin ikenen pintxoak ezagutu ahal izateko. Eta horretarako euren errealitatean murgildu zara. Zeite jauna. Pelota. Horregatik misio hontan, etxarrar, bera eta lesakar mutu beharko zeate. Eta bertan, ehizakiekin eta ontxoekin iken dituzten pintxoak ezagutzeko. Eta nola mugituko gara, autoan? Autoan, bai. Oinez. Beraz, zu pintxo gelituta zaude ointxe bertan, saretokian arantxa zurietarekin. Eta zeu pote, zu oinez lesakara joan beharko zea. Eta bertan koskolta tabernara joan. Lesakako zubian, argibide gehiago dituzue. Eta hor ulertuko ezue misioaren osotasuna. Martxan. Martxan. Danak. Aizu pintxo. Eta favorez, eska batekin gelituta zaude. Arropa zaldatu. Saretako ostatua, bokatak eta pintxoak. Aizu, egunon. Bai, egunon. Egunon, aizu, hemen mendipuntan, etxalarren usategietan, pintxopotea egiten duzu? Bueno, bai. Egunen bukaeran hemen pintxo batzuk eta ardo pixkatikin eta... Bueno, oso ondo, mila esker. Ez da zer, Ontxorti. bai. Kaixo, Arantxa? Bai, ni naiz. Kaixo, Asier, begira, eski Josemak zurekin itzordo udala esan dit. Eta azaldu behar diazu mesedez nola dan sare bidezko eiza eta... Bai, pues, hemen, etorri zaten leku honetan, sarez eizatzen dire auzoak. Ja. Kozinatzeko orduan ez perdigorik ez dut ere, auzo biziak arrautzen dire. Ikusterik izango genuke posturen bat eta nola dan prozesua? Bai, hemen daude sareak, orduan hemen sartzen saiatzen gera auzoak, orain ikusko ditugu sareak, badire 2 motako sareak. Vale, hemendik, Ikusten ezta? ditugu, Vale, hemendik, goazen. bai. Beraz, eiza postu batean gaude? Eiza postu izan dua. Izan dakoa. Aha. Orain ez da eiza postua, orain usazaliak egoten dira hemen.
Bueno, hemen inguratuta gaude tiroak, edo non, ez dakit zaurituta eroriko garen, Aizu, gero, ez dakit, pinponean jokatzeko aukera izaten duzu hemen nunean, edo Bueno, nahi izan ezkero, binon, hau da paleta, makila. Euskaraz makila erraiten diogu. Eta hau usoak jeisteko erabiltzen dugun erreminta bat da. Orduan, usoak pentsatzen dute bertze aberrapaz batek atakatzen duela eta instintiboki jeitsi egiten dire eta guk nahi duguna jeistea da saretan sartzeko. Usoek nolabait ere nahastu egiten dira honekin, pentsatuz, hori, ez dakit, zapelaitza, olakon bat izango dala. Horixe, belatza edo olakoren bat. Gero ere, hau zer da? Hau korneta da. Korneta. Bai. Hau zertarako erabiltzen da? Hau trepari nagusiak erabiltzen du pixko bat hemengo eiza antolatzeko. Toke bat behin jotzen du, eta orduan atzekaldean dauden eiza postuko eskopetak ezin dute tiratu. Bigarren korneta jotzen du, orduan ja eiztariak tiratu alizateko. Bueno. Eta gero hemen ekarri duzu, ez dakite, pakea eskatu nahi duzu, usoei, ez lasai engainatzeko ere, edo hau zer da? Hau da, txatarra erraiten diogu, da trapo zuri bat, eta honekin ere, uso multsoa heldu delikan alde batetik edo bestetik, hau astinduz eta fuerte joz, izitzen dire bandoak egiten dire nolabait xuxendu sareetara. Bale. Dena eizapostuak ze izaten dira, ez? Gero soetzo, hor altura baten agertzen diren olako postu dira? Eizturienak atzekaldean daude, batzuk alturan, besteak lurrean. Eta aurrekaldean daudenak, postu horiek dire trepak, usazaleen trepak, horiek gehienak alturan daude. Trepak aipatu dituzu eta ikusterik izango genuke? Bai, arazori gabe. Bale, guazen. Guazen. Nondik? Orain erranen. Jode, hemen, hau da, zona de guerra, tiroak. Plaza, hemendik joaten algera. Bueno, Arantxa, orduan hemen korrika etorri gara, ezta? Eta hemen ja salbu gaude. Bai, sare lekutik apartatu bera eta zuaitzen atzekaldean pixkoa gordia gelditzen gara. Bueno, nien naiz egon Vietnamgo gerran, baino hala sentitzen naiz, Korrika batetik bestea hemen zuaitz artean. Bueno, en fin, oain hemen orduan? Pasatzen gara hemendik eta atzekaldean barna trepak ikustera joaten gara. Bale, onaino iritsi gara, eta hau da zuk aipatutako trepa horietako bat. Trepa horietako bat. Trepa gibela. Uste nahi gara nola paletak pasatzen nahi diren, ezta? Bai, bota dituzten paletak, beste usazable batek, patxi biltzen ditu. Bai, nahiko lan izango du, ez? Paletak edonora jungo dira. Gaur bezalko egunetan lan haunitz, eta nahiko zabala da eremu azpikaldean, eta denak bildu behar ditu. Beraz, hemendik ez dute tirorik egiten? Hemendik ez. Ja, jo dute bigarren, Jo dute, beraz... Orain libre dago jateko. Seguro? Bai. Obekio korrika. Kontuz, hemendik korrika jun behar. Hemendik korrika pasa behar. Listo. Ja, salbu gaude, ezta? Hemen agitzongi gaudeia. Vietkonek eskaitu ikusi, beraz, oso ondo. Bueno, guazen. Hemen dugu usoa. Bai. Hilik jada. Jada, bai. Baina, oain, lumatze prozesua dator. Bai, luma guziek endu behar ditugu. Zenbat denbora hartzen duzu uso bakoitzakin? Minuto batzuk. Minuto batzutan kentzen da, ez da zaila. Erraxara kentzeko. Ez du sufritzen, hilik dago. Lasai egon zaitezte. Eta sukaldatzeko, eske lumatu behar da. Claro. Sare azpian geratzen diren uso horiek nola akatzen dira? Lepoa bihurtzen zaie eta ja minik gabeko hil bat da, ez dute sufritzen. Ikustez. Lepoa bihurritu. Oso. Hilda gero, saldabero, ez da? Duri gabe. Hain gehien gustatzen zidan parte dator. Sukaldatzea. Aitzongi. Bueno, Arantxa, hemen, ara? Hemen kozinatuko dugu, ez da? Bai. Bueno, guazen hau prestatzea. Pasazu. Bueno, Arantxa, hemen gaude, sukaldean, eta hemen dugu Pakita, ez da? Bai. Kaixo, Pakita. Hola. Zier? Egunon. Sukaldaria zaitugu, ez da? Bai. Bueno, eta usoak prestatu behar dituzu, eta ze erara prestatu behar dituzu?
Pues prestatuko ditut, ni beti ikasi duten bezala lehenoko erarak. Barazketin tipulakin, sagarra bi dultzia eta reineta, baratxuria, gatza eta olio pixka bat, olio ona baitare. Hor ditugu usoak. Bai, Ezta? behira, Ja, hementzen dire. eta hor ikusten Eta hori ditugu bai, gibela gibelak eta bihotza. Eta bihotza. Bai, hori paratzen diogu xaltxari. Bale, nik errepaso egin behar dute. Aurreko gunean, hauek jartzen ditugu ardoakin, ezta? Ardoa zarrekin, bai. Horre nolabait ere, Bai. beratzen bizkat, bale. Saltza, okin denakin egin eta pasatzen du dena txino batian, Bale. ondo, eta paratzen du dena usua, badanaka dena hartu, paratzen ditut saltzan, gero platerian paratzen ditugu. Bale. Ikusi Saltza dezakegu, hori, bai. Aha, Begira. oso ondo, bale. Kolore beltza hori da, usuan barrenako gibela eta bihotzak egiten du saltza hori ilundu. Eta sagarrak egiten du goxatu. Ze osagai ditu saltza? Onjuak. Onjuak. Eta ze onjo mota? Hemengo onjua boletuz, onjo beltza. Bale. Tak, oso ondo. Hola, irekitzen delika. Hemen, Holaxe. Ipusketa bat. Saltza horrek ze itxura dauka. Ederki. Bueno. Gustora. Oso ondo. Bueno, ikaragarri hona da hau. Eta galdera bat egin behar dizut Pakita. Bai. Zuk, errezeta hau gastronomo ospetsu bati pasako banio, zuk postuko zinatik. Bai. Bai, ezta? Bale, hori jakin nahi ben. Ba, ederki. Mila esker berriz ere. Zergatik. Benetan. Zeri. Eskerrik Arantxa, asko. zuri ere. Zueri, etortzegatik. Hoixe. Eta, bueno, emango dut honen berri. Aitzaki. Oso ondo. Eskerrik Beste bat asko. arte. Zer kostatuko ote zaio kotxea jartzea. O triziklo bat, sikiera. Ez, oinez hiru herritan zehar. Bezeko bostetan esnatu, gozaldu ere egin gabe. Hora, perretxiko puska. Oino. Ze kontxo. Tripan gainatzeko esteik ez bada ere. Hau ba, kaixo. Hore, kaixo? Perretxikoa biltzen zabiltza? Bai. Ara, galderat. Hortik topatu dut, Bai. eta ozka batzuk eman dizkiot, ez da toxiko izango da, ez da. Hori gordina jateko toksikoa, pixka toksikoa da, bai. Ah, bai? Bai. Ai, bueno, baina kozinatuta eta... Bai. Eta zuk zer egin behar duzu, perretxiko hauekin? Pues eraman behar dut, area. Koskonta jatetxea, Bai. han prestatzen diot aitzongi. Ah, bai? Ondok, bai. Bueno, hau kozinatua ere goxo aldi dago, berta Bai. goteko, eta nahi baduzu lagunduko zaitu. Bale. Bale. Ara guazen. Ez da, oso ondo. Apa, kaixo. Kaixo. Zuek zarete? Ainara? Ainara, kaixo? Carlos, kai. Bueno, ni Andoni naiz, hemen Marianekin etorri naiz, perretxekoak ekarri behar omen zituen dena, eta zuentzako mendira, ez da? Bai. Eskerrik asko. Bai. Orduan, bueno, honegin eta ni banoa, ja. Bazoaz, bueno, ba, mila esker, Ale, bai. Agur. Urren arte. Aio. Bueno, hementxe. Marianek esan dit, zuek ontxoak dituzten platerak eta egiten dituzuela. Bai. Eta horretan nator, a ber, zer prestatzen dira zuen ontxoekin. Bale. Egingo dugu txerri masaiak, ondjoz beteta, eta gero salsa oportoarekin. Ostra, itxura ezin hobea du. Ederki. Bueno, ze osagai ditu plater honek? Ditugu piper berdeak, baratxuriak eta tipula. Gero ondjoak, oportoa eta txerrien masaia. Ederki. Bueno, ikus dezagun, nola prestatzen dugu guzti hau? Lehenengo, masaiak, piperra eta gatza botatzen ondoren, irinean jarriko ditugu eta frijitzen dugu. Olio bertan, jarriko dugu tipula eta baratxuria,
Eta hauek egiterakoan, oportoa jarriko. Batera. Bai. Aha. Oportua erdira murritzen denean, Aha. jarriko ditugu masaiak eta haragi salda. Edukiko dugu zuba joan 2 ordu. 2 ordu zuba Bai, joan. bai. Hor, lehen ikusi dut sartzerakoan, hor egiten ari zareten hori da, Bai. ez? Masaiak hortxe dituzue, Bai. ja prestatzen lana aurreratzeko. Gero, epeltzerakoan, masaiak ateratzen ditugu eta salsa trituratzen dugu. Aha. Onddoak prestatuko ditugu eta besamela egin behar dugu saltzarentzako, pixka bat. Besamel bat saltxarentzako. Bai. Txo, ze plater potentea, eh? Bai, bai. Onddoak zuek biltzen dituzue, edo Marian bezalakoek ekartzen dizkizuete, edo Ez, ekartzen dizkigute. ekartzen dizkizuete, Bai. ezta? Orduan, esan dugu, 2 ordu egoten dira, gero dena ondo txikitu, eta gelditzen zaigu dena Begira. hori bezala. Bai. Molde batean jarriko dugu paper film. Bai. Gero, jarriko dugu Masaia? masaiak, prentsatuko dugu ondo, eta gero jarriko dugu rellenoa. Aha. Eta bukatuko dugu beste kapa batekin masaiekin. Aha. Bale? Bueno, eta guzti hori egina ja platerean prestatzen da, ezta? Bai. Horretarako, Carlosen lagunduko digu, ezta? Bai, bai, Bueno, bai. pues, Carlos, adelante, a ver. Taberna hau noiztik dago irekia? 1981. 81. Bai, garren Eta urtean. zuek, noiztik daramazue... 2014. 2014. Bai. Hau, zerrekin bustitzen da? Zedarirekin edo? Pues tenemos un vino muy especial para este plato. Habla del silencio. Es un vino de Extremadura, de la zona de Trujillo, que no se conoce mucho, pero hacen ya unos caldos excepcionales. Es un vino tinto. Un vino tinto. Toket tripa pixka bat ikutu gero kontatuko dizu zergatik, baina Vale. gozea ere badut. Hori da patata purea. Ah, patata purea. Bai. Patata purea ere eramaten du. Hora masaia. Masaia, bere onddoekin eta ederra. Eta hori izango litzateke pintxoa bukatua, ezta? Bai. Beste itxura ederra duen, eh? Bueno, ba, zuen baimenaz, Bai, bai. ni hasiko naiz. Hoberena izango da, denetik pixka bat hartzea, ezta? Oso gozoa. Carlos, venga. Tori. Lastiman ere, tripako min hau, ze, kostatzen ari zait tripa batik, eh? Behakizu zer gertatzen? Ze. Lehen gordinik zeon perretxiko bat jandut, Bai. asko jakin gabe. Nik ez dakit, zer gerta daiteke beharreztan perretxiko bat jaten baduzu horrela gordinik eta... Buf, ba, tripako mina eta komunera joango zara. Ah, komunera ere, Bai. osea, kakalarri... Bai. Ai. Bueno, ba, berandu izan baino lehen agian komunetik pasako naiz, bai, zuen baimenekin. Vale. Jala zaizueke, oantxe etorriko naiz, baina, bai, ba. Bai, nabaritzen hasi naiz. Suerte. Ondo zaude? Bai. Ba, eta orain zer? Bueno, orain argibideak jasoko ditugu. Nola? Horrela. Ea ba. Orain zuen bideak banandu egingo dira, Pintxo. Zu lesakan geratuko zara, zoaz kasino jatetxera. Pote, zu ordea etxalarrera joango zara, oinez. Herriko ostatura eta etxalarko Andramari Elizan izango dituzue argibide gehiago. Eta honekin zer egitea nahi du? Andramariko Elizan mesa eman, no te digo.
Beñardo Jantzi. Bai, Julian Jantziren anaia. Bai, Bueno, gizona. non daukagu orain anaia, bueltaka. naia ez dakit. Ez dakit, Hor ez da. barna, horre beti dabil Bai, hor batu bueltaka. beste ibiliko da. Bueno. Beraz, sokatiran ibiltzen zara? Bai, aspalditik. Nolatan hasi zinen sokatiran? Hemen. Bueno, ondela urte Franco ateitzen ekipo bat, hemen. Hemen. Herriko Sakan bertan. ordun gaztik zirenak Ja. atei zuten ekipo bat, eta pues, hola, azkenean animatu nintzen, hasitzeko, eta ondela ja urte batzuk. Hasieran, bueno, ordun Zunbila eta Maiur ziren talde fuertinak, Bai. eta, bueno, hirugarrena, laugarrena gelditzen ginen, eta gero ja 3 urte pasata horrela, hasi ginen irabazten. Gu. Eta hasi ginen ja mundialtara joaten. Mundialetara? Mundialetara, bai. Osea, munduan zehar ibili zara. Bai. Eta ze entrenamendu berezirik egiten duzu, edo eskatzen du entrenamendu berezirik, edo ez? Edozein kiroletan bezala, nahi baduzu maila eman, pues behar duzu entrenatu ia egunero. Gimnasion, bai sokan, eta bai aerobikoa, ez? Ja. Lasterra, serie egiten, eta... Eta dieta ere zaindu beharko duzu, orduan? Dieta ere, bai. Vale. Bueno, eta guk orain indarrak non berreskuratu ditzakegu adibidez. Hemen, ze tabernatan, edo? Hemen kasinun bertan, Kasinoan horren bat bertan, dute tortilla patata aiz goxua. Bai, Ez duzu aitu inoiz? Ba, ez? Pues bai. Fama ondikoa du. Ja, eta zu probatuta, noski, ez? Pues ez. Pues egiarrateko bertako naiz, inoiz ez du... Eta ez duzu inoiz probatu? Ez. Hori, oraintxe konponduko dugu. Hala, Vale, lagunduko dizut soka honekin eta goazen kasino. Vale, ongi da, aizu. Bueno, Beñardo, hemen kasinoaren sukaldean gaude, eta hemen dugu Josefina, ezta? Hala esaten dute, ezta? Bueno, kaixo Josefina, ni Asier naiz, eta hemen, bueno, Beñardo ezagutzen duzu, ezta? Beñardo, berak baino, uste baino gehiago. Ostras, zuk uste baino gehiago. Esan dit, berak, hemen Nafarrerara egiten den tortillari goxoen egiten duzuela, eta berak ez duela sekula probatu. Eta nik erronka luzatu diot, eta gaur probatuko du. Ausartzen zara. Noski. Ze osagai ditu, ze osagai berezi ditu honek. Zu zea osagai principalena. Nik 17 urtetan egiten duen tortilla, Bai? Donostin, en la casa del fundador de la Real Sociedad, Adolfo Sainz Alonso Gorostiza. Eta bere etxean egiten zenun Bere itxin, tortilla. 17 urtetan. Nik naiz Navarra. Piper berdia, Navarrakoa. Tipula freskoa, Navarrakoa. Eta patatare Navarran bada, así que tortilla Navarra. Ya está instante egina da. Bere alegina. Oso ondo ba, laster probatuko dugu. Bai. Hala, ara, todo, Hauxe da, Josefinan tortilla. Bueno, hemen jarriko dugu. Itxura hona du. Bai, pena ematen du, sardezka sartzea hor. Ba, ¿A qué estás esperando? Sí. no. Zea libratuko. Haizu, ba. Zita bat. Bueno, horrek ez du jauzez. Errealeko sortzaileak arrazoia zuen, Osea, impresionantea dago, ezta? Beste tortillari urbilduko digu. No, azkenean taperrak eskatuko ditu. Dena jan behar dire, Dena jan behar da? Dena. Bakizue, dena jan behar da. Dena jan behar da. Galdera bat daukat. Oioen arrautzak eizakiak dira? Ez dira, arrautzak ez dira, ezta? Eizakiak. Bueno, ederki. Josefina, mila esker benetan, eskerrik asko. Badakizu, zeben itxintzate. Mila esker. Hau da, la casa de los clientes. Beñardo, zure mila esker. Beñardo, zuek ez duzu jan behar? Bai. Hauek? Geriste hor. Hauek ez dute jaten. Robotak dira. Eta, ¿le acompañáis a este? Bueno...
Erki, bueno, kaixo, Kaixo. Eliza goien aizpak, ez da? Bai. Aizu, ziko jazu, Bai, nahiko lehertuta nator. Bueno, zuen musikarekin ja, desente, aleitu naiz, Bueno, aizue, jarraitzen zuen zea trikiti txapelketetan eta bai, ez da? Ez, horiek ja utzi geniton. Aiba. Oin dela pare bat urte edo ingenuen Euskal Herriko azkenekoa. Ja, nahikoa irabazita eta ja aspertu zinaten. Ez lan handi eskatzen du. Bai. Eta, lan hori teneren ekatu. Eta adin muga bat ere badu. Eta gu ja sartzen nahi gara. Baizea, horretarako agian, baina sartu sekula ez. Aizu, eta zenbat txapela irabazi dituzu ezuek, ja? Ba, 27. 27 txapela, denda bat montatzeko gaina, Bueno. 27 txapela. Badabil luma, bai. 27 txapela. Bai, badago. Oso, badira. Beti biak elkarrekin bakarrik, ala ez dakit beste talderen batekin, edo zertan ibiltzen zeatea? Bueno, badugu berbena talde bat, edantza deitzen dena, eta udan ibiltzen gara herriz herri talde horrekin. Gero biek batean ere bai, erromeri txikiguk edo auzotako erromeritan eta hola, eta guain hasi naiz Carlos Núñezekin kolaboratzen, eta berekin nabil kontzertutan eta hola. Bai, bueno, eta zer dela eta zaudete hemen herriko ostatuan trikitixa jotzen? Jo, hemengoa da gure izeba. Zuei izeba, Bai. hemengoa. Akaso, gomeatuko egu pintxon batea Igual, edo, bai. ez? Bai? Saiatu inbarko gara. Bai, saiatu inbarko dugu, bai, nekin bazatu. Bazen. Kaixo, Egunon. asun, ez da? Bai, eta zu Andoni? Ni Andoni, Ederki. hemen txantor, zure hilobekin. Irun eta itxaso guriak, bai? Aizu, galdera badaukat. Josema Azpeitia bidali nago, eizaki eta onjoen pintxoen inguruan ikertzera. Orduan, nire galdera da, hemen baduzue horrelako pintxorik? Bai, uso pintxoa baditut. Uso pintxoa badituzu, Bai, eta ederki. usoa salsan ere bai. Ederki. Horrengo galdera. Ikus nezake nola prestatzen duzun pintxoari? Bai, guazen. Bale, ederki. Izabarek egongo ez. Bale, Bai, bai. oantxe egongo gara. Bai, arte. Guazen. Bueno, ezer baino lehen, importaz badizu, nik notatxo batzuk hartuko ditut. Bueno, zein da prestatu behar dugun pintxo? Bira, ni prestatu behar dizkizuet bi uso pintxo. Alde batetik prestatuko dizuet xaltxa, Zerren saltxa da? tipula, sagarra, Sagarra. sagar gazilla, oain momentua da gaina, udazkenean da usua eta udazkenean dire sagarra. Eta ardo beltz on bat, Ardo beltz ona. eta salda. Eta orduan egosten jarri usoak, beren salda, ardoa, tipula eta sagarrak. Salsak egon behar du potxolo-potxoloa, salda amerikanez. Ze denbora ematen du? Zer, ni pentsatzen salda hori egiteko denbora pixka bat beharko dela. Dezente, bai. Poli-polik egon behar dugu, beti ere bi ordutik aintzinera hasi probatzen ja zein dagoen egina eta zein ez. Eta salsa oainik utzi gehiago txikitzen, gustua konzentratzen, karamelizatzen, goxatzen. Ostatu hau noiztik daramazu? Ostatu hau joan den abenduan hartu genuen guk. Joan den abenduan. Bai, herriko ostatua da, udaletxeari alokatua. Udalari alokatuta. Hau etxea udaletxea da. Hau etxalarko udaletxea da. Bueno, ni pintxoa egin dizut, alde batetik egin ditut bi pintxo usoaren bularki xerrarekin, ok bularkiarekin, eta bertze bi egin dizkizut uso isterrekin. Oain bertze alde jarriko dizut platerian uso bat osorik. Hau, harin prestatuko duzun dau, ez da pintxo bat berez, baizik eta plater bat. Hau da, usoa guk gure ostatuan ateratzen dugun moduan. Ni gaur pixka bat tripa zigortu xamarra dudalako, baina gozea ere sartzen hasia zaite, zure esandakoarekin, tenoria ere ala da, eta... Hoxe. Mila esker, eta hau, ez dakit, jake hemen sartu naizen zuen joben aholkuz, aierkin ere Maira, konpartitu beharko dugu, zuk eramaten baduzu hori Maira, nik hau eramango dizu. Bale, ederki. Ontxo, ja, maia montatuta eta guzti, Bueno. Ara hemen txe, zuen izebak egindako pintxoak. Eta hemen usua oso osorika. Bueno, ez dut galdetu. Hau zerrekin bustitzea? Eize platera gehiena bezala nik ardo beltz bat paratuko nioke uneri.
Eta kasu honetan atera behar dizuet Nafarroako erreserba bat. Hauxen nik gomendatzen dizuedan ardoa. Bueno, zalantzarik ez, hau Euskal Ardoa dela, Donatorekin, elegante. Bueno, neskak, zer hartu behar duzue, isterra, ala... Ez dugu inoiz probatu, orduan ez dakigu zer gustatzen zaigun gehien. Nik, venga, istertxoak. Aurrea. Eskuarekin, ez da? Bai. Samurra, Zer iruditzen, neskak? Aitz ona. Ona. Bai, ez da? Baina arte izabaren usua probatu bade. Gaur. Gaurtzen eguna, Inoiz ez da berandu gauza honetarako. Hala da. Ostatu etortzen zaten nien jaten zuzuek. Guk patata tortilla. Nahiago izeban patata tortilla bai. Patata tortilla gustatzen zaizue? Bai. Pilla, patata tortilla. Pilla. Ekarri beharko dizuet baxati bat orduan, nik katxiz. Ja ikusi. Hola bai, hau bai. Venga. Venga. Zer iduritzen? Enborrak mozten hasteko modua. Ja! Ona. Zai, joko dugu zerbait? Ez da bat, Bega. Pintxoak, musika. Hola bai. Hola bai. Zer? Nekaturik, ala? Ez, inoiz ez. Ezer topatu duzu? Bai. Eta zuk? Baita ere. Zuk uste beste uso bat bidaliko digula? Auskalo. Pintxo, zoaz etxalarko lebaske erretegira. Zuk pote, lesakara joan beharko duzu oinez. Linjurren borda sagardotegira. Berako itzea etxean argibide gehiago emango dizkizuet. Misio honetan sasoian jarriko zara, Kaixo, Antonio? Antonio. Kaixo. Haizu, begira, Josemak bidali nao, bertako eizarekin egindako pintxoak nola egiten dituzuen jakin nahi nuke. Zuk baduzu holakorik, egiten dituzu holakorik? Egiten dugu usuak. Usuak? Usuak, claro. Eta ikusterik izango genuke nola prestatzen dituzun? Oantxena iniz prestatzen gainera, bai, mentxan dago barrean. Hortik? Bai, oso ondo. Bueno, orduan hemen usoak prestatuko ditugu, ezta? Eta hemen osagaiak nola ez, usoak, kipula, hemen zenarria, eta baratxuria, eta, bueno, zeintzu dia pausuak edo... Nik usua egosten nahi darikan, izaten du arrisko bat, egalak eta hor, zabaltzeko, bale. Orduan nik beti sartzen dut sare batean. Beraz, sare bidez harrapatutako usoak, hemen ere berriz ere sare batean bukatzen. Berriz sareekin. Baizu, errezeta hau non edo noiz o nork irakatsi zizun? Pues, errezeta hau amak prestatzen zituen bezala usuak, Bez? Jarritzen dugu hemen, sariakin. Garbi geratu da. Eta bai, emango digu tipula. Tipula. Zenbat tipula botako digu? Hau betetzen dugu dena. Bai, estali arte. Estali arte. Vale. Estalia. Gero. Ematen diot. Bai, zenarioa, pixkat. Zanahoria. Vale. Partitu pixkat, hola.
hogei usuntzat jarritzen diot 4 baratxo inguru. Horrela? Polola. Horrela, osorik, berki. Usuak egitegin, kentzen ditut baratxo gehiak. Orduan, ematen diot botil bat ardo. Osorik? Osorik, ardo ona. Ikusten da Nafarran gaudela, hemen gauzak prestatzen dira a lo grande oso ondo. Gero ematen diot, Vale. olio pixko bat, hola. Eta ospina? Ospina. Txorrota da, bai. Bai, Zutan jartzen dugu? Bai. Urekin beteko dut. Urekin bete, eta zenbat denbora neongo da? Pues, usuak egiteko behar ditu 3 ordu terdi o 4. Gero behitu denek, 1 por 1, kenduko dugu kuerdori. Hori da, eta baratxo. Jarriko dugu edesto, eta gero salsa pasatu makinan. Eta jazta. Eta jazta. Janin berdadero. Vale. Ondo da, Antonio. Beraz, pasa dira, ordu pila bat ez da, hemen. Hasi garenetik, eta guen ja, probatzea besterik ez dago, Proba dezagun, ea. Behar izan berotu. Oso no, oso suabea. Hau, bustiko genuke nola ez? Ardon batekin. Ardon batekin. Bueno, topain ezagun etxalarko usoen gatik, Probatu duzu, eta ja. Eta bai, oso ondo, benetan, eta etorriko naiz. Ardo ona. Bai. Bueno, Antonio, mila esker benetan, errezetagatik, eta zure etxean hartzagatik hemen, Nahi zurukan etorri, hemen izango naiz esperuan. Oso ondo, Antonio. Mila esker. Eta zorionak. Eskerrik asko. Beste bat arte. Beste bat arte. Bueno, ederki. Ea, eskerrik asko. Aio. Zuek perretxikoen inguruan jakingo ez zer, hainbeste belarra janda. Ara, zera, horrelako perretxiko zuri handi xamar bat jandet eta oiz izaten da, ona o txarra da o zer. Bai, horrelakoa. Horrelako ikez. Hola, Andoni. Apa. Ze ikendek? Gaixo, hementxe berriketan. Ulertzeiek? Bai, elkarrekin askotan hitz egiten dugu astoek eta biok eta. Sagarrak, zuk bildutakoak dira baina, o ja ez da gaude sasoian? Bai, oraindik sasoian gaude. Eta zertako biltza dituzu, sagarrak? Hau, sagardu egiteko. Kontxo, aizu, ikusteik badeu nola egite zuen sagardu eta? Bai, oso ondo. Gozen gora? Venga, gozen. Gero arte, eskerrik asko. Zein izaten da sagarra zuaitzetik jasotzeko garaiona? Bueno, garai gutxi gara da, irailean erdiparian hasita. Irailean erdiparian. Irailean erdiparian hasi, eta, bueno, urri bukatu arte, edo segun eguraldia nola dagoen, bai. Generalin itxena lurrin dagona bakarra bildu. Ordon, handikan, aste betea, berriz arboletikan zoitua dagoen eroiko da, berriz bildu. Eta hola, bueno, prozesu segitu, beste hilabete batian. Behin eroita dola, orda. Bai. Eta gero, azkeneko, urrin bukaerin, astindu arbolak, eta bukaera. Eta behin bilduta dola, jasota dola sagarra, zein da horrengo pausua? Zer egiten da? Horrengo pausu izango lehitzake, hone ekarri, gutxi gora bera. Bai. Ez? Hemen, urez betetzen dugu deposito bat, uran bidez garbituaz, iotzen du, honea, matxakara. Bai, gutxi gora bera urekin garbitu, eta matxakara, honek egiten du sagarra hautsi. Puskatu egiten du dena, puska xexetan dena puskatu, eta gero hemendikan tolarea. Horratzen ikusten dugun tolari horta, eta horrek tolari horrek egiten du zanpatu, eta jatetzena zizarra, deitzen duguna zizarra. Eta hori ja depositota. Ikusiko ditugu, barroko kupel horiek? Oazen ba. Kupelak, Zenbat litro biltze dituzu hemen, kupel hauetan? Bueno, 30.000 litro edo bai. Bai, produzio txikila dugu, baina bai, egiten dugu bai. Eta ikusten, kupel bagoitza daukala, bertsolari baten izena, ezta? Bai. Hoi zer delata, zaletasuna edo? Bai, zaletasuna, bai. Eta hainbeste litro izan da, zuek sagardo eskaintzen zuen, sagardotegian bakarrik, ala saltze zuek dendetata? Bai, dendetan pixka bat, gero sozidadeat edo beste jatetxen bat, eta gero txotx denbora dan, urtarrilatik maiatz arte, eta gero maiatzetik urte guztia erekile izaten dugu, eta orduan botiletan ateratzen dugu itxuia, bai. Jende asko izango ez dute. Bai, beti ibiltzena, bai, beti astagueretan ibiltzena. Txoko polita dezu eta jantoki ere halako izango ez da. Bai, bueno, nahiko bizra dago, bai, alegria dago, bai. Bai, hagoazen ikustea. Bueno, Juan Mari, zure sagardoakin batea, ezinbestekoa bakaio tortilla, ez da. Bai. Hoi ere probatu beharko dut. Hoi probatu berdik. Sagardoa, gutxi eta maiz, ez da? Venga.
Olexe. Zuek normalen sagardotegian zer eskaintze duzu, Sagardoekin batea, bakailu tortilla. Bai, tortillakin hasi, gero bakailua, prajitua eta gero txuleta. Hau da, tripaka. Bueno, Juan Mari, zuk ez dezu ezagutuko inguruan ontxoekin egiten den errezeta goxoren bat edo? Bueno, oin txendu garaia, Bai, bai. Haitu dit gaine hemen ingurun, harrapatu dituztela ontxo desente, eta nik uste herrian badila tabernak, pintxo honak ingo dituzten. Lesaka inguruan edo? Bai. Bueno, handi pasa barko dugu orduan. Oso ondo. Trabuske bat hartu. Da mila esker. Vale, zuri. Banda lesaka alde orduan. Venga, mila esker, adio. Belarra eta hogei koskorra jan beharrean, nagusian bakailu tortilla jango bat zenute, hobeto, Apai, oso. Eskerra hundiz, lagun! Zergatik esan dute digu, Josemak hona etortzeko. Pio Barojaren familiaren etxea delakoa. Eta, Pio sukaldaria zen, akaso? Ez, baina euskal gastronomiari buruz asko idatzi zuen. Bai? Zer? Bai. Zaldigu ezer bota behar. Pio Barojak bere idazkietan baztango gastronomiaren inguruan idatzi zuen. Sortu nahi dudan Euskal Herriko pintxoaren izaerari dagokienean, datu garrantzitsua dela iruditzen zaidalako ekarri zaituztetona. Pintxo, zoaz lesakara, 5 minutu barru, Manolo Arozena bertsolariarekin Koskila tabernan geraturi baitzaude. Eta zu pote zoaz berako auzoa jatetxera. Bertako pintxopotean ere galdegizu, eta gero etorri biok nigana usategietara. Berazu, lesakara, Badakizu abestiak zer diben. Lesakara, que misterio habrá, puede ser tu gran pote. Aio. Hoy para mí es un día especial, hoy saldré por la noche. Podré vivir lo que el mundo no está cuando el sol ya se esconde. Podré cantar una dulce Barkatu, hemen garaiko produktuekin, ondjoekin konkretuki egiten duzu pintxorik? No, la verdad que productos nosotros estamos más especializados en hamburguesas. Eta haragia bertakoa da? Sí, claro. Ja, baina ezin da kontsideratu ez eizaki eta ez perretxiko, ez da? No. Bueno, ez dakit, zorroren batek agian eizatu dezake behiren bat, edo? Beraz, eizaki kontsideratuko dugu, bai. Ikus dezakegu nola egiten duzuen? Sí, vamos. Bueno, Marcela, ez da? Kaixo, ni Andoni naiz. Bueno, zeintzuk dira hamburguesaren osagaiak? Bueno, pues tenemos un bollo artesanal, ¿vale? Que nos horneamos aquí. Luego tenemos una hamburguesa que es de... En este caso vamos a preparar una de Wagyu, ¿vale? Que es una de las que la gente está demandando mucho últimamente. Tomate, lechuga, queso de cabra, mostaza de miel y mayonesa. Haragiaz aparte, beste osagaiak bertakoak dira edo kanpotik ekarriak? Trabajamos todo con proveedores de la zona. Oso ondo, ikus dezagun nola egiten duzuen. Noiztik daramazu taberna hau, Enrique? ¿Desde cuándo llevas este...? Yo llevo aquí desde el 18 de marzo que inauguramos, abrimos, y bueno, pues aquí estamos luchando un poco con una carta novedosa, más o menos trabajamos lo que hay en el pueblo, pero con otro tipo de cosas, ¿no? Pues hemos introducido como la hamburguesa de Wagyu, hemos traído algún producto distinto como las papas arrugadas canarias, cositas de picoteo más específicas y con otros sabores y texturas y demás que a la gente la verdad que le está agradando bastante. Pintxopotean noiz izaten da beran? Hoy viernes. Todos los viernes de todas las semanas hacen el pinchopote en el pueblo y bueno, se mueve el ambiente de la gente, pues bueno, es agradable, porque al final es una cosita más y a los hosteleros nos da un poquito más pie a trabajar un poquito más y a la gente pues el tener algo que le provoque también el salir a echar una cervecita, un pincho, está muy bien. Nosotros hoy tenemos una mini hamburguesa de chuletón, luego tenemos un rulo de calabacín con queso
y bacon. Y luego también tenemos un pinchito de chistorra, que la gente aquí es muy de chistorra. Sí. Bueno, pues ahora que ya tenemos el pan tostadito y la hamburguesa hecha con el queso de cabra, ya templado, lo primero que ponemos es una base de mayonesa, ¿vale? Le ponemos una base de lechuga, ¿vale? Ya colocaríamos la hamburguesa y le añadiríamos la salsa de mostaza y miel. ¿Y esta hamburguesa con qué lo podemos acompañar? ¿Un vino, una cerveza? Con una buena cervecita, una artesana que tenemos, o caña ámbar que trabajamos nosotros, o con un buen vino tinto, Rioja, Navarro. Tenemos un vino ecológico navarro muy rico también, que la gente nos lo está demandando. Con cualquiera de ellos iría muy bien. Ez tere etxen baino lehen, nik ja probatu egingo dut, Sí, bai? sí, sí. Venga. Hau txikia daukat eta. Gozoa. De lujo. ¿Quieres un trago para pasarla? Barrara pasatzen bagea, ardotxo bat hartzera edos. Sí, hombre. Para empujarlo, soltar, y esta hamburguesa no la suelto, ¿eh? Mila esker, Marcela, eskerrik asko. Kaixo, Manolo. Kaixo, Aixer. Zenboz? Ongita hi. Uste nuen berandun entorrela, Koskilla taberna dago, ezta? Bai, Koskilla taberna. Aitza esaguna da hemen lesakan. Bai. Txampinei pintxoa oso onak egiten dituzte ben. Oso onak, bai. Bueno, Manolo, zu bertso eskolako, ez dakit, zuzendaria, irakaslea, o izan zara, o zara, o... Izan nintzen, ez, berso eskola bat sortu genuen hemen, 1911 edola, eta bersolari Mordoxka ere bai, bendiken atera da, eta hor Nafarroko txapelketan, eskolarri mailan, eta bai, izan du hemen bersolari ezagunak, ben. Eta, bueno, besteak beste hor, Estitxu Fernandez ere izan zen, ez da? Bai, Estitxu Fernandez, Estitxu Arozena, Xavier Silveira, da, bersolari zaila, eta beste, bai, horri pasatu zianak. Aizu, uste dut, Estitxu Fernandez daukagula zai beste taberna baten, eta arruntza joan beharko dugu korrika batean. Oso, mi? Gustatuko litzadek egon bidatzea, baina eske ez daukat sosik. Nola sosik gabe, ETV-ko zuzendaria sosik gabe tortzen da herritara. Bai. Jo, ETV-ko zuzendaria ere sosik gabe tortzen da herritara? Programa zuzendaria. Ja, bai, horiek nahiko sosak badituzte, bai. Ni batuko dira. Zu batuko, ba, kanpoan zai egon. Vale, bai. Bontxak. Zialdo tabernen gaude eta... Zialdo tabernen. Ara, Estitxu, ben? Estitxu... Asier. Eta Manolo. Fernandez, baina. Zemuz, aspaldiko. Denbora... Bai, ez da? Bueno, lesaka, serio, lesaka txikia izanik, hemen berehala aurkitzen duzu hemen. Hemen, lesakan baldima zaude, ikusi gabe etxera joatea zaila da. Bai, hauztandila. Bueno, Estitxu, nun zabiltza, ja telebistatik beste urte, ja ikusi gabe kirolak eramaten da. Egia, guain lana bertzetoki batean. Bai. Bai, guain etxean eta ala bazaintzen. Beraz, ez zaude ez irratian, ez telebistan, momentu honetan ez. Eta noiz pentsatu zuitzultzea edo noiz dezula... Ez dakiz. Ba, ez egunerokoa bizi dut. Ume bat duzunean, bai, egunerokoa bizitzen duzu intensidade ikaragarriz. Ordu nien nago, arron eguneroko hortan. Bueno, aizu, jarraitu horretik, zeu zer hartu beharko dugu hemen.
hartuko dugu. Hemen eta lesakan, aste barrenean, pintxoak eta ez toki guzitan, eta behar bat da ez horren elaboratuak, aste ondarrian elaboratuxiagoak. Baina ben adibidez zialdon, aste barrenean nahi izan ezkero txistorra pintxo bat dian, edo xingar pintxo bat, eta gainera gozik ezateitzeko modu. Xingar pintxoa, hoi zer da? Xingarra? Xingarra, iruginarkoa. Irugiarra. Irugiarra. Kaixo, bera, bi zurito eta pare bat pintxo bat. Ni harin ez nire teakin hemen. Aizu, eta Manolo hemen dugula eta bertsoa diela eta atzea eta aurrea, zu ere bertxotan ibilitakoa zara, eta gainera... Guztien honekin gozik ez zaratiko, Ez. Ustozu, ederra dien. Bai, tamaina, erreko. Bai, bersotan, bai. Nafarroako txapelketan zenbat aldiz iritsi zara finalera? Parte hartu dut 8 bider, eta finalera jaietu naiz 8 aldiz. Bai, lesakan bersolaritza indartuta berpiztu zunan horrezan zen, eta ez lesakan bakarrik. Lesakan abituta, Nafarroa guzira, berso eskolak nork edatu zituen, Manolok Bilorren laguntzakin, hori erran behar da. Igual, asierrek, ikaster aldu noz jakiteko, igual jaztetiot puntua, erantzunan, kalkulatzen dugu, egiten aldu ez du. Harik eta hona da honi. Favorez, bedaren rimazu, Baina, ez zinezko izango da nik hori, ez zinezko da nik erantzunan batea. Bai, inentzu. Gustatu ote zaizu hemengo txistorra. Idorra. Oraindik ez dastatu. Etzegon idorra. Etzegon idorra. Ze iruditzen zaizu, hau dela gogorra. Jatorra. Manolo zuetzara hain gizon jatorra. Botazioz hori, jarritza julako horre. Ikusten, eske beira ze ridikulo galanta hain behar nunik. Imaginatu final batea iristen naizela. Bueno, final batea iristeko, baina imaginatu beken, Barakaldon. Eta derrepente, hola, botate eta ala geratzen naizela. Bueno, azken pusketa hartuko dugu hemen, Irugiarrana. Banganen txistorra. Manolok dominatuko gaitu guztiak. Bai. Hori bersoaren truk. Bersoaren truk hau dira kontu. Vale. Venga, Bueno, bikote, Arrano tabernan gaude eta hemen, esan duzuenez, hemen zein daula pintxo nabarmenena edo... Nabarmenena, akaso kroketa hundia delako, bino, gero bauten panadilla, espinakana, gitzakitzko xua. Bai. Hori eskatuko dugu orduan? Guk izautzen dugu, hau nintzen, hemengo dena. Zenbat urte hemen berso eskolan, Manolo? Zenbat urtez? Zut pila bat, berso eskolan orgoio. Hemen goian zen berso eskola. Bira, empanadillak hartuta gero? Akaso empanadillak lagunduko digute pixkoa. Bai, zea batzuk... Zeitxura duten, Zerbilleta batzuk. Bueno, ze kolore, ze zapore, ze... Aizu goz ondo dago, Agitzona da. Agitzona da. Lesakan azkeneko pintxo goxua bilatu dio. Dira, ustean? Ustean badire. Bueno, ze puntuka garrizina, Manolo? Hemen izan nugen guk berso eskola. Gu zuentzat adarrak zu gure arbola. Eta hori azterik ez daukat inola. Orainik anposten naiz bizirik dagola. Bueno, badakit hemen ikusle bakarra naizela, baina, baizue, txaloak merezi dituzue. Mila esker, benetan. Eskerrik asko. Danagatik, eta sorte hon. Bai, zueri ere bai. Eskerrik asko. Eta nien ere misioarekin aurrera. Bale, segi lasai. Kaixo, barkatu. Julen zelai ez da, bertxolaria, ez da? Kaixo, ondotazu? Bi beltxe. Irakurtzen bizka? Bizkot, beltxe. Zu xorrosin irratian zabiltza, kazetari moduan edo? Esatari. Esatari. Kazetari esate asko. 5 urteko diferentzia dago. Eta zei beltzeza hemen Errekalde tabernan, txipitxapa irakurtzen zuen bitartean pintxon bat edo jaten, no? Tarteka, hau, kasi gure bigarren etxia du hau.
pintxo gartzen dugu eta pintxo darrak atentzen dituzte. Eta, bueno. Ze pintxo aholkatzei jazu, hemen, hartzeko? Hemen adibidez pintxo izarra duzu hor ikusten duzu bezala. Patata tortilla. Bai, Hoi da pintxo izarra. Bai, nik uste dut inon izautu hain bertzeko tortilla puzkari. Bueno, bale, bai. Zea, bertxotan ibiltzen zeaten nian eta bertxotan hasi baino lehen ez dakit, baina geho joten altzeate hor pintxopotean barrena eta horrela ikusten ibiltzen altzeate. Bueno, ordutegiak ere ez dire egokinak hauniztarez. Jatekotan, platerra eta eseita eta pintxoik ez. Binon, poteuak izan jugu adibidez. Poteuak. Poteuak izan jugu, berso poteuak. Pintxopotearen erdia. Bai, hori da. Ara hemen, txak. Hori da, txakako pintxo. Venga, ni tortilla probatuket. Bai. Aizu bai, tortilla. Non dauden. Bai, normalin tortillako pintxoak deus gabe jaten dira eta hemen tenedoria behar da. Erki. Eta behin, hau bukatu deula. Kostatzen zaizu, Bai, erratzen zute, haundila zera, bai. Potolo xamarra, bai. Nik hortika son txikila hartu dut. Ondo intzu. Bueno, eta behin non hartu dezakegu horrengo pintxoa? Ba, xugan adibidez. Xugan. Ega, guazen auto. Pintxo bate duzu, bain pintxopotearekin? Pintxopotearekin hor baduzu mini hamburguesa, txipironak bere saltxan, haragi pikantea eta txistorra eta gareperran ojatzi. Jule, nik azkeneko hori. Azkeneko hori? Horik txistorra. Eta edateko, zer edateko duzu? Bari naranjazuko bat hartuko. Naranjazuko, sano zabiltza, sano zabiltza. Sekulakoa pintxoa, Bai, neria ez dakit, itxura hona hemen badu. Eman euskara, bergera arrautzea ere badu. Tortillaz, aitzura lehenago, honek ere... Ba, arrautza ere badu, bai, baina. Beste xamurtasun bat du ere, Zua. Apa, Julen. Apa, nitxo. Ongi? Mentxe, zer? Aizateia, pintxopotean. Ai, txaberotzera dola do? Bueno, ardotxo batzokin igual hobekigo. Naiz. Apa, estitxu. Hau nitzurdez. Gara izabiltza, gu pintxoa jaten ez aizatea jaten. Hemen, txistorra kabia. Normala, beran, ez? Beran txistorra. Nahizu baten bat, eskatuko dugu? Venga, bale, bai. Beste txistorra pintxo bat, mesedez? Eta edateko? Kriantza bat. Kriantza, erki. Bueno, eskutxo. Zebero. Abeslaria zara, ezta? Bai. EITB-n ikusi zaitut nik zerbaitetan, ezta? Bai, aritu izan du naiz, bai. Zertan aritu zara, EITB-n? Bueno, guain dela urte pila bat, egon zen saio bateko euskal kanturik honen aukeratzeko, eta hantxe bilen nintzen, gerora bertze musika saio batean ere epaile bezala, bertze batean, bai. Saiotan? Bigiran. Beti abeslaritza munduan? Beti musika munduan, bai. Gero ja nintzen ezagutzera zertzen Madrid aldera zertzen La Voz. La Voz, egon zinan, Bai. Eta orain zertan zabiltza? Bueno, egilarran guaintxe pixko hartu nun atxeden pixko bat, ja martxan jarri nahi dudalako nire proiektu propioa, beti aritu naizelako bertzen musikarien gauzei agotxa jartzen, eta manungo guaia zer neria itekoa, eta ja martxan dago, ja komposaketak eginak daude, eta orain pixko bat musikaria bilatu. Bakarrik, talderi gabe eta... Ez, bai, orain musikaria bilatuko ditugu, eta zeko garen saiatzen, eta... Bai, bueno, ilusionatuan nago. Eskerrik asko. Zure pintxoa. Aia ba. Bueno, ederra. Ederra askoa. Zuk ezagutzen zu beste tabernarik, zuretzako taberna kutxuna denik edo beste pintxoren bat jateko? Ba, bira, gaur justo anaiakin olako kontzertu txiki bat edo ingo dugu Ikullun. Osa, nahi bauzu etorri? Ikullu taberna bada, ez da Ikullu bat, ez da? Julen, bazatuz gurekin edo... Bai, erran guzta egarko dintzen, minio gauzakin biharrak eta bertza bati etortzen zain erabizatu. Kalera gutxienez lagunduko baituzu. Bueno, bale, goan galduko zate eta... Epa, txaleon. Kaixo. Bueno, ze pintxo matezu gaur? Gaur badugu bakaiuzko kokotxak, limozko maionesakin eta onjoz betetako tomatiak. Onjoz betetako tomatean niretzat. Kokotxak, dudik gabe. Edateko? Kriantza bat. Kriantza nik zurito. Zurito. Topa. 1 y 1. Hor, montatzeko estenatokia. Epa, eskerrik asko. Bueno. Zen mozon joak. Oso, naki, Bai.
Gero Zemuz errezeta eskatuko dio. rankinan nola galdetuko dago. Hortxe, Bueno. Topean. Ez dakit top 10ean, top 5ean edo top 3an izango den. Jo, Zuk ja bide batez zure galdetuko dizu. Bota. Zuk ezagutzen duzu ondxoekin egindako pintxo baten errezeta goxo-goxoa. Jo, netzako onjuak onena ekola revueltoan, ez? Revuelto, arrautzatu. Revueltoan. Mendira joan hartu, normalan nire aitak hartzen dut. Ez baitakit ez dakit ongi bereizten zein den hona eta zein den txarra. Kaso egidaztu, hori jakin behar da, Bai, ez? Zenbait ontxo ez dira probatu behar. Ez. du kaso. Hori aian esku uzten dut eta ni... Netzako revueltoan, bero-bero. Revueltoan, bero-bero. Bai. Errezeta hori. Etxean bertan. Ez ditxo, zuk kontzerturako tresneria eta prestatzen zuen bitartean, iban tabernan barren ebiliko naiz, aldezkata. Segi jendea zautzera, bale. Bai, bat, bi, hiru. Urtarrilaren 28 asteartea zen. Luzeko 11 laurden gutxi. Bulatu eraileak irentxia, itxasoaren zarta. Itxasoak ekarri eta itxasoak eraman. Itxasoak ekarri eta itxasoak eraman. Eskerrik asko. Asier, zer? Usategietan zaudela dagoeneko? Bai, nik errezeta desente lortu ditut, bai. Zuk? Baitare? Ostra, Asier, oraingoan misioa burutuko dugula. Bai. Arde txempion, bai. Ze gaizkia, Joni, esnatu. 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 Josemak seinale egin digu. Gau guztia zai igar ondoren, bazen garaia. Bai. No, etzigu zehaztu noiz egingo zuen, baina goizean goiz egingo. Seguro turuta entzun duzula, ez da ezer eroi? Turuta ez, kornetina eta bai, seguru nago. Baina utzi Kristo! Arnese falta zait. Antxo da pote, baina... Zeiten dezu hemen. Josema! Zeiten dezu? Josema, lortu dugu. Ontxoekin egindako pintxo goxoenen errezetak lortu ditugu. Zesatezu? Bai, eta baita usoekin egindakoak ere. Josema begira, misioa burutzea lortu dugu. Zesaten diazu. Zesaten diazu. Baina... Zein desin, ez du? Misioa burutu ezu, Errezetak lortu dituzu, Baina... Euskal Herriko pintxorik autentikoena egin behar de! Eskerrik asko pintxo da pote, baina... Eskerrik asko! Baina... Errezetak, kantidadeak, osagaiak... Nola egin? Azkenean! Josema! Txungo! Josema! Beti! Josema zikan eratera! Asier, maidazu, pero pixka.
kontuz nere usoarekin.